Bai, bueno, egun on guztioi, gobernu batzordean onartutako gai nagusien berri ematera nijoa jarraian, eta horiekin hasita lehenengoa izango litzateke Donostiak lankidetza hitzarmena sinatuko duela Japoniako Sapporo hiriarekin bi hirietako gastronomia eta kultura industrien garapena bultzatzeko. Egia esan, bueno, lankidetza hitzarmen hau berez Donostiako zinemalditik dagoen harreman bati esker gauzatzen da. Hastear dagoen zinemaldian gainera Sapporoko alkatea izango dugu bertan, eta hemen harrera egingo diogu noski, eta horrek bide emango digu, elkarkidetza, hitzarmen honen bitartez gauza gehiagotan, elkarren artean lana egiteko. Nik uste dut oso interesgarria dela. Jakina da, Donostiak Japoniarekin orokorrean daukan harremana oso handia dela, senitartetutako hiria Marugame da, bai, baina gero baita ere Takirekin hitzarmena daukagu elkarlanerako, eta beste hainbat udalerriekin harremana, eta hau, beste udalerri horietako bat izango da, hiri garrantzitsua gainera. Decía que la primera cuestión es la firma de un convenio de colaboración con la ciudad japonesa de Sapporo para impulsar el desarrollo de las industrias gastronómicas y cultural en ambas ciudades. El origen de esta relación y de la firma de este acuerdo está en la colaboración que ya existe con el Festival Internacional de Cine de San Sebastián y el festival gastronómico que tiene la ciudad de Sapporo, y de esa línea, hemos ido trabajando para ahondar más en lo que pueda ser una colaboración entre las dos ciudades. En el festival que se iniciará ya este mismo viernes, contaremos con la presencia del propio alcalde de Sapporo, con el que tendremos la ocasión de estar, y será una nueva relación más con un municipio japonés, que es algo muy habitual en el caso de Donostia, ¿eh? La relación de Donostia con Japón en general es muy intensa, desde el hermanamiento con Marugame, pero a otros convenios de colaboración, por ejemplo con Taki y otros municipios también en distintos proyectos, porque hay un especial interés, yo creo que por ambas partes, en colaborar, siendo, culturas tan distintas, pero tan complementarias y tan identificadas en lo gastronómico, pero no solo. Bigarren gaia izango litzateke haurren babesgabetasuna detektatzeko kontratua. Gaurkoan onartu dugu, hain zuzen ere, kontratatzeko espedientea onartzea. Honen helburua izango litzateke, haur eta nerabeen babesgabetasunarekiko kalteberatasun eta arrisku egoeren detekzio goiztiarra egitea eta baita ere esku hartze goiztiarra. Kontratu honen zenbatekoa 649.043 eurotakoa izango da eta hasieran 2 urteko iraupena izango du, beste urtebeteko luzapena posible izango delarik. Decía que la siguiente es relativa a la detección de desprotección infantil. Hoy hemos aprobado el expediente para contratar este servicio de detección temprana e intervención precoz en situaciones de vulnerabilidad y de riesgo de desprotección infantil y adolescente. El presupuesto de base de licitación de este contrato es de 649.043 euros y el contrato tendrá una duración inicial de 2 años con la posibilidad de ser prorrogado por un año más. Y como he dicho, el objeto de este contrato es precisamente el de prestar un servicio que nos posibilita detección temprana de factores de vulnerabilidad y también la primera intervención de estas situaciones. Hurrengoa Estibaus parkeari dagokiona izango litzateke. Gaurkoan, Birgaitzeko oinarrizko proiektua eta lehenengo faseko egikaritzeari dagozkion obrak kontratatzeko espedientea onartu dugu, eta lehenengo fase honek 250.000 euroko aurrekontua izango luke, 60 egun naturaleko egikaritze epearekin, eta helburua da, parkea azken finean birgaitzea, plaza funtzio aniztasuna indartuko duen erdiko auditorio anfiteatro natural bihurtuz, eta berdeguneak hobetuz eta plaza oro har bigunduz. Decía que la siguiente relativa al Parque Estibau, hoy en Junta de Gobierno Local hemos aprobado el expediente para la contratación de las obras correspondientes al proyecto básico y de ejecución de la fase primera. de la rehabilitación de este parque, con un presupuesto de licitación de 250.574 euros y un plazo de ejecución de 60 días naturales, y el objeto del proyecto es rehabilitar el parque, convirtiendo la plaza en un auditorio anfiteatro central natural que potencie la multifuncionalidad. Será una plaza blanda, con espacios despejados alrededor, que sean verdes, etcétera, etcétera. Eta azkena, oinezkoentzako hobekuntzei dagokion erabakia edukiko genduke. Gaurkoan Garbera merkataritza guneko oinezkoen ingurua hobetzeko obren kontratazio espedientea onartu dugu. Honek guztira 290.000 euroko aurrekontua izango luke, 6 hilabeteko egikaritze-epearekin, eta proiektuaren helburua da, hain zuzen ere, inguruko bideak segurtasun aldetik hobetzea, argiztapena hobetuz, eta, hori da interbentzioaren helburu nagusiena. La siguiente es, como decía, y última, la mejora peatonal del entorno del centro comercial de Garbera. Hoy hemos aprobado el expediente de contratación para estas obras por un importe de 290.000 euros y un plazo de ejecución de 6 meses, y las actuaciones de este proyecto, son fundamentalmente relativas a la mejora del alumbrado para la mejora de la seguridad de las distintas vías circundantes al centro comercial. Eta hauek gaurkoan nik nituen gaiak, eta hemendik aurrera, ohikoa den bezala, hauen inguruan edo beste gai baten inguruan zalantzarik edo galderarik baldin baduzue, erantzuten saiatuko naiz. Aguaio? Oso ondo. Laster ikusiko gea, beste agerraldi bat daukagulako, Debusen inguruan. Así que, bai. Ah. Bai, Irutxuloko hitzatik. Bai. Mugikortasun agenteen euskara eskakizunaren inguruko azken sententzien inguruan, udalaren iritzia. Ba, desadostasuna, beste guztiekin gertatu dan bezala. Niretzako oso argia da, bi hizkuntza ofizial ditugu, Euskadin, eta mugikortasun agenteek badaukate harremana hiritarrekin, eta hiritarrek eskubidea daukate beraien harremana euskeraz, izan dadin, eta horrek ez du hori bermatzen. Orduan, kezka ikusten dudalako alde horretan, epaien bidetik, atzeraka pausoak ematen ari garela, eta desadostasuna. Sí, en la comunidad autónoma vasca, en Euskadi, existen dos lenguas oficiales, y eso quiere decir que los servicios públicos que prestan las administraciones deben poder prestarse en ambas lenguas, respetando la voluntad de los ciudadanos que quieran utilizar una u otra. Y evidentemente un agente de movilidad es un agente que está en atención al público, y el que desconozca una de las lenguas oficiales, para mí, implica desde luego, un perjuicio negativo para la ciudadanía que no puede utilizar con normalidad las dos lenguas oficiales, ¿no? Es un paso para atrás, no es el primero, ya hemos constatado en más de una ocasión la preocupación por lo que se está produciendo con diversas sentencias, y creo que es un retroceso en un camino en el que hemos avanzado muchísimo en estos últimos años, pero decisiones como estas, de verdad, me parece que son un paso en la dirección equivocada. Aztertu egin beharko dugu. Zerbitzu juridikoen eskutan dago eta ikusi egin beharko dugu aber ze aukera daukagun. Listo.